Bueno, hemen txegaz, Imanol Etxabeaz, Sestao Riberreko jugadoriaz, gaur Sestao Riberrek bitxe bat irabazitza Pontevedrai, hemen txe Latjana zen, eta berak gol bat sartura eta berak deklarazio batzuk ingozku. Bueno, Imanol, soizona lehen da bizi? Ba, eskerrik asko. Bueno, afrontazue, oso partidu, rival oso gogor baten kontra, Pontevedran gazun, beti playoffetako ingurun ibiltzen dana, eta, bueno, etekin jatzazue eta irabazizue. Bai, referentzionak okiguz, Pontevedra buruz, pasan urtien lehenko grupan egon zen, da bigan gatu zen, da playoff gastuan ez da. Da afronta dugu partidue moral altuagaz, presiña sartu gu lehenko partien ikuste oso ondo joa dela, eurek dudazkoaz, eta nik uste eurek okazio ordiaz gola izkuela, uste dute partidue gurizena ez da 3 puntuek merezi dute ez guztia. Bueno, hasi zase lehenengoko partidu, bueno, zeuek hartu zuen iniziatibi, de hecho zeuek markaz Riberre sartura lehenengoko gola, Imanol Izurtza, Pedro Izurtzak larratekin zenro batez, da gero ion da tempo bat toma idaka bi ekipoen hartin, da ordu berdizin, otamargarren minutun, Oier San Miguelen hori faio bat aprobetxaute eta defentzine bai, Pontevedrak empatiz hartu eta empatiaz bestu azuta. Ba, ez dute moduen, nik ikustu dute gu oso fuertazia dela, eurek apuet lo hartu duzela, da eukio guz bi iruko azinio, pasartu dugu, eta gero ez dute moduen, eurek ez die heldu ezen jize, da aprozinio azinio baten goleizko ez da. Da, bigarren partida apurete igual enia markabera, da eurek espulsinio bat, nik uste dute aurrera egin dugula, eta sartu dugun presinio bat, azkenien gola sartu dugu, da oso poseik ez da. Bigarren partida izan zen, lehenengokoan kalkoa, eta onke izan da pizkat bizi haua, gondune eukitxe, zelako joko gogorra jondan, Pontevedrak expulsio bat sufrira be, atxanengo rektan, da gero zeue kontragolpe baten partida maitzeko 5 minuto falta zinela, zeuke txejon zenro baten bitxartez garaipenan gola sartzezu, da zeure lehenengoko temporai de hemen Sestao Riberren, da segunda den bebai, da esan da castellanos esaten amorun llegari besar el santo. Sí, es como soñar, ¿no? Izen da debuta, da ganea gola, hemen urtean aprobetxen bide minutu guztiak, eta agirrean marroki dutez, da aprobetxatu pera, gaur suertik da gola sartu, baina nik uste dute ekipoak gaur arpeiz egon da dela, eta holan zaitzen badugun ez dukiko problemarik kategorizio zabatzeko, ezta? Horrengo partidu eukiko zue, Galizin, rival gaio baten kontra, logikamente, Deporben kontra izango gora ongun, primerako baten filialan kontra, entzuzen be, gaina lehenengoko bidar juteza zela Galizire, enbeste urditan, da hause amentxe jogatutako guztiaz, dana moteko asmoaz eta bebai referendateko. Parte guztiak izango dugu gorrak, eta gaina oingo urtein grupan filial asko dauz, da lehenengoa Deporteko gu, eta nahiz da atxole moran kontra galdu, nik uste dut etxien gogorra bilko dizela, da aragoaz ilusinio topera eta morale bai, ez da, gaurko puntuek nik uste dut morala mundu eskola, dudak kendu, eta ara joango beste 3 puntuak irazten. Bueno, Imanol Etxabe, eskerrik asko eta sorte hon. Baren, eskerrik asko.